Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Osasun saileko gomendioi jarraituz, gure programazioa pixka bat moldatu behar izan dugu, baina hala ere aurrera jarraituko dugu. Beraz, has gaitezen. Has gaitezen gaurko komunikabidetako azalak aztertzen. Diario de Noticiasek titularrean virusak ekonomian duen eragina arintzeko 200.000 milioi bideratuko direla jasotzen du. Argazkian, Sanferminak zalantzan egon daitezkela nabarmentzen du. Horretaz gain, mugen itxierak, ibardin eta dantxarineako bentak bezerorik gabe utzi dituela jasotzen du, eta egoeraren balantzea ere eskaintzen du azalean. Esanez, Nafarroan, kasu positiboak jada 350 iritsi direla, eta 3. hildako bat izan dela. Bestalde, gizarte laguntzei dagokienez, zaurgarrienei laguntzeko Nafarroan 5 milioi bideratuko direla aipatzen du. Eta bukatzeko, futbolean, hilaren 8an osasunaren aurka aritu zen Espainolen 6 positibo izan direla nabarmentzen du. Diario de Navarrako titularrak, Sánchezek lanpostuei eusteko deia egin duela dio, krisia gorabehera. Bestalde, gizarte eta lan arloko neurriei 200.000 milioi euro bideratuko dituela nabarmentzen du. Argazkian, Nafarroak mugak ixten dituela irudikatzen du, eta horretaz gain, azaleko tarte bat eskaintzen die gobernuak hartutako neurriei. Bukatzeko, Nafarroako 25 sanitariok koronavirusean positibo eman dutela jakinarazten du. Gara ikustera pasako gara. Albiste nagusiak polizia kontrolek 2tan zatitutako herrialdea islatzen dutela dio. Horretaz gain, beste zenbait albiste jasotzen ditu portada honek. Pentsiodunek Urkulluri haiekin biltzeari behin eta berriz uko egitea aurpegiratu diotela besteak beste. Bestalde, Urtaranek Juan Carlos Borboikoari kalea kenduko diola iragarri duela ere aipatzen du komunikabide honek. Baita Johnsonek zerbait etsi duela koronavirusarekin izandako esperimentu arriskutsuari egindako kritiken aurrean. Gainera, Álvarez de Ulate jokalariari egindako elkarrizketa iragartzen du. Baita mugako egoerari buruzko kronika eta mahai jokoi buruzko erreportaia ere. Bukatzeko, Eurokopa 2021erako esperoan gelditu beharko dela nabarmentzen du. Pasa gaitezen berria egunkariko azala ikustera. Albiste nagusiak Madrilek hipotekak atzeratzea eta kotizazioak leuntzea bermatuko duela dio. Bestalde, lapiko jotzeekin Soraluzeko hilketa matxista salatu dutela azpimarratzen du egunkari honek. Horretaz gain, eliteko kirolariak konfinamenduan entrenatzen ari direla aipatzen du. Baita Italiako politikako izarra itzaltzen ari dela ere. 5 izarren mugimendua hain zuzen ere. Gainera, Eduard Limonov idazle errusiarra zendu dela jakinarazten du. Politikan, Ipar Euskal Herriko alderdiek bozak ekainera gibelatzea aho batez onartu dutela ere nabarmentzen du egunkari honek. Eta bukatzeko, kultura arloan Xabi Bandinik bakarkako ibilbideko 2. diskoa kaleratu duela aipatzen du. Euskal Herria Irratiko orri nagusiarekin bukatuko dugu. Koronavirusak kutsatutako 98 urteko emakume bat hildela dio albiste nagusiak, Nafarroako 3. Horretaz gain, Nafarroan 350 koronavirus kasu daudela azpimarratzen du. Eta bukatzeko, Daniela Pirata Usoa Guisen batzen ipuin kontakizuna eskaintzen du audio batean. Carlos Jimeno hezkuntzako kontseilariak prentsaurrekoan adierazi duenez, ez da ikasturtea ez eta unibertsitatera sartzeko ebaluazioa bertan behera geratuko, nahiz eta azterketa atzeratu daitekeen. Prentsaurreko berean, Javier Remirezek gobernuak lehendabiziko 2 egun baliodunetan enplegu erregulaziorako 95 eskaera jaso direla eman du ezagutzera. Irakasturteari dagokionez, Jimenok esan du autonomia erkidegoetako arduradunekin egindako batzar sektorialean ados agertu direla selektibitatea bertan behera ez uzteko proposamenarekin, eta behar izanez gero, atzeratu egin beharko dela egokitzat jotzen diren baldintzetan. Halaber, kontseilariak gehitu du aurrez aurreko jarduera eten eta lehen egunaren ondoren ikasleei beste modu batera erantzuten ari direla, eta beraz, inork ez duela ikasturtea galduko.
Era berean, aurreratu du ikastetxeetan jangela zerbitzua etetearen ondorioz, Hezkuntza Departamentuak Eskubide Sozialetako Departamentuaren eskura jar dezakeela haur bakoitzeko eguneko 3,27 euroko zenbatekoa, ikasle bekadunen elikadura beharrak artatzearren. Neurri horren baitan egon daitezke 3.153 bat ikasle. Javier Remirez lehen lehendakariordeak eta bozeramaileak enplegu erregulazioaren eskaerari buruzko datuen berri ere eman du. Guztira 94 eskaera egin dira. Remirezek baita ere azaldu du eskaerak izugarri igotzea espero dela datozen egunetan. Agerraldiaren unean bilduta zegoen ministroen kontseiluak hartutako erabakien arabera. Horri dagokionez, lan zerbitzuak adierazi du egitura berrantolatzen eta baliabide gehiago lortzen ari dela espediente horien izapideen igoera hartatzeko. Javier Remirezek gogoraratu du zein den derrigorrez aurkeztu beharreko dokumentazioa COVID-19 dela eta ezinbestean enplegu erregulazioko espedienteen aurkezpenerako eta webgunean kontsulta daiteke. Bestalde, Ekonomia eta Ogasuneko kontseilari Elma Saiz, Garapen Ekonomiko eta Enpresarialeko kontseilari Manu Ayerdi eta Kultura eta Kiroleko kontseilari Rebeka Esnaola bidekonferentzia bidez elkartu dira arte eszenikoen sektoreko agenteekin ikuskizunak bertan behera uzteak eta atzeratzeak eragindako egoera ekonomikoa aztertu eta baloratzeko. Bilera hori Nafarroako gobernua informazioa biltzeko eta sektore bakoitzak bere eremu ekonomikoan duen egoera ezagutzeko egiten ari den kontaktuen txandan kokatzen da. Eta bukatzeko, Nafarroako gobernuko migrazio, politiketako eta justiziako departamentuak jakinarazi duenez, telefono bidez eta telematikoki egingo ditu atzerritarren esparruko aholkularitza zerbitzuak eta kultura arteko bitartekaritzakoak etorkinekin. Horretaz gain, departamentuak 6 hizkuntzatan jarri ditu koronavirusari buruzko oinarrizko aholkuak ematen dituzten bideoak eta arreta kanalak. Hain zuzen ere, kanal horiek herritarren eskura jarri ditu Nafarroako Osasun Departamentuak. Txineraz, arabieraz, errumanieraz, bulgarieraz, frantsesez eta ingelesez daude, gure komunitateko etorkinen hizkuntza nagusietan. Osasun Departamentua etxeko arreta indartzen ari da koronavirusaren kasuak artatzeko kuadro klinikoek hala uzten dutenean. Egun, Nafarroan, gaixotasun horrek kaltetutako 4tik 3 gaixori jarraipena etxean bertan egiten zaio. Guztira, 257 gaixo etxean daude gaixotasun arinarekin, lehen arretako profesionalen zaintzapean. Oro har, arnas infekzioaren kuadro klinikoa dute, eztula, arnasestua edo sukarra. Gaixo horiek isolatuta egon behar dute lehen arretako erreferentziazko profesionalek horrela uste duten bitartean, haien egoera klinikoaren arabera. Edonola ere, etxetik atera gabe egon behar dute 14 egunez, sintomak hasi zirenetik kontatzen hasita. Segimendua eta alta profesional horiek gainbegiratuko dituzte, eta batik bat telefonoz hartatuko dute. Halaber, etxean daude beste 11 pertsona etxeko ospitalaratze erregimenean. Zaintza aktiboa eta laguntza konplexuagoa behar duten gaixoak dira. Hori dela eta, ospitale zentro bateko talde espezializatuak hartatzen ditu. Arreta hori gainera, indartu egin nahi du Osasun Departamentuak gaixoei eskaintzen dizkien onurak direla medio. Datu horiek ezagutzera eman ditu Osasun Departamentuko zuzendari nagusia den Carlos Artundok, eta gogoratu du birusaren diagnostikorako PCR probak egiteko protokoloa aldatu duela. Alegia, probak arnas infekzioaren sintomak dituzten pertsonei eta ospitalean edo zentro soziosanitarioetan daudenei soilik egiten zaizkie, edota oinarrizko zerbitzuetako profesionalei. Tartean, Nafarroako gobernuko kontseilariak aurkitzen dira, eta adierazi duenaren arabera, haiei ez zaie proba egin garapen ekonomiko eta enpresarialeko titularrak Manu Ayerdik positibo eman ondoren, inolako sintomatologiarik ez izateagatik. Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak ondorengo gomendioak egin ditu gaixo guztientzat. Gela batean egongo dira, ongi aireztatuta, eta ahal izanez gero, atea itxita.
Ahal bada, bainugela propioa erabiliko dute. Hau da, ez dute bertan bizi direnekin partekatuko. Ezinezkoa bada, komuneko gainazala etxean erabiltzen duten ohiko desinfektatzailearekin garbituko dute. Eskuak maiz garbitu behar dira ura eta xaboiarekin. Bereziki eztula edo doministiku egin ondoren, eta erabilitako mukizapiak maneiatu eta gero. Logelatik beharrezkoa denean bakarrik aterako dira, eta ateratzea beharrezkoa bada beti maskarilla jantzita izango dute. Maskarillarik ez badute, bertan bizi direnetatik 2 metroko distantzia mantendu beharko dute. Etxean bizi diren gainerako pertsonak ahalik eta gutxien sartuko dira logelara, eta sartzen direnean maskarilla jantzita eduki beharko dute. Tresneria ez partekatzea gomendatzen da. Hondakinen poltsa etxeko gainerako hondakinekin batera utzi ahal izango da, beti ere hermetikoki itxitako poltsa batean sartuta badaude. Gaixotasunak okerrera egiten badu, lehen arretako erreferentziazko profesionalekin jarriko dira harremanetan ohiko ordutegian edo bat bira deitu beharko dute eta jakinarazi COVID-19 dela eta isolamenduan edo 40 aldian aurkitzen direla. Era berean eta etxeko segimendua indartzeari begira, Osasun departamentuak etxeko ospitalaratzea bultzatuko du Iruñeko eremuan, koronabirusak eragindako gaixo jakin batzuk modu berean artatzeko. Nafarroako egungo egoerari dagokionez, 386 kasu positibo daude. 4 pertsona hil dira eta momentu hauetan 93 ospitalizatu daude, haietatik 9 zaintza intentsiboko unitatean. Gainera, koronabirusak eragindako egoera kontuan hartuta, Iruñerriko herri eta auzo desberdinetako bizilagunak babes sareak antolatzen aritu dira, auzokideak laguntzeko asmoz. Koronabirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta xaboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Goazen orain, gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur arratsalderako urdingune ederrak irekiko dira. Goizean goiz, behe-laino trinkoa egonda zenbait bailaratan, eta gainerako lekuetan zerua hodeitsu agertu da. Orduek aurrera egin ahala, hodeitza saretu joango da, eta eguerdialderako ostarte zabalak nagusitu joango dira. Arratsaldean ez dugu baztertzen kostaldean behe-hodei batzuk agertzea. Hego-haizea ibiliko da, eta arratsaldean ekialdetik ibiliko da Kantauri isurialdean. Temperatura nabarmen igoko da, eta 15-18 gradu inguruko balioak neurtuko dira. Pirinioetan edota Araba hegoaldean, arratsalde gauean, zaparrada txiki bakanen bat bota dezake mendietan. Bihar, ostegunean, giro eguzkitsua gailenduko da, eta temperaturak gora egingo du. Goizean goiz, lainoa sortuko da barnealdeko hainbat txokotan, eta hodei hondar batzuk izango dira. Goizean bertan, ordea, eguzki giroa nagusitu joango da, eta eguerdirako zerua oskarbi egongo da. Ebro ibarrean baliteke lainoak luze irautea. Arratsaldean ez dugu baztertzen kostaldean behe-hodei batzuk ager daitezkeenik. Hego-haizea ibiliko da. Arratsaldean aldakor agertuko da kostaldean. Temperatura nabarmen igoko da eta 19-20 gradu inguruko balioak neurtuko dira. Pirinioetan edota Araba hegoaldean arratsalde gauean zaparrada txiki bakanen bat bota dezake. Goazen orain gaurko eguneko efemerideekin.
1945ko martxoaren 18an, Bigarren Mundu Gerran, 1250 Amerikar bonbarderok Berlin bonbardatu zuten. Gainera, egun berean baina 4 urte beranduago, 1949an, NATO sortu zen. Gaurko egunez ere, baina 1965an, Alexei Leonov, errusiar astronauta, espazioan ibili zen lehen pertsona izan zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina 2017an, Chuck Berry estatubatuar musikagile, gitarrista eta abeslaria rock and rollaren historiako garrantzitsuenetakoa izan zena hil zen. Kaixo, Karmele, egunon. Kaixo, egunon. Zer moduz? Egun hauetan etxean, ez? Bai, tokatzen den bezala, ordenadorea etxen izan eta hemendik lanean eta gaztak aitzinetzen. Eta zuk berez, Iruñako planetarioan egiten duzu lan? Bai, Iruñeko planetarioan, izarrekin, kupularekin eta STEM planeta izeneko programa bat eramaten. Eta zer da programa hori, STEM programa? Bueno, STEM planeta programak Nafarroako gobernuak paratu zuen martxan. Zuzen ere STEM ikasketei bultzadatxo bat emateko. STEM akronimoa, inglesez da Zientzia, Teknologia, Ingeniaritza eta Matematika, Science, Technology, Engineering and Mathematics. Orduan, gure ikasleak oraindik ez dakitela zer izango diren etorkizunean edo erabakitzeko prozesu horietan dabiltzala, gutxi gora bera 12-16 urte bitarte horietan, horiei proposatzen dizkigu jardunak, disiplinariek ezagutzeko eta etorkizunean horiek hautatzeko gustukoak izanez gero. Eta antolatzen dituzuen jarduerak zer dira, eskola klaseetan? Baditugu jardunaldi desberdinak, bai? Baina gehienetan ibiltzen gara eskolaz kanpoko jardueretan bezala. Adibidez, proposatzen ditugu larunbat goizetan tailerrak, gero oporraldietan adibidez Aste Santue edo adibidez udan, egiten ditugu kanpaldia, tailerra izanen zena, baina formatu pixket luzeagoan, asteko formatuetan. Klasetara ere inoiz joatea tokatzen zaigu, dugulako gurekin mentoretza edo aholkularitza lanean aritzen diren aditu batzuk, tarteka klasetara joaten gara, eta bertzalde baditugu programa luzeago batzuk, first regolik edo kansaldezala, non ikasleak aritzen diren ia kurso oso batez lanean, eta gero azkeneko ekitaldia guk antolatzen dugu. Orduan, formatu desberdinak erabiltzen ditugu kasuan kasu. Eta jardunaldi edo tailer kanpaldi hauetan, zer egiten duzue? Normalean animatzen ditugu ikasleak eta gazteak batez ere praktikatzera, jardutera, probatzera. Hau da, batzutan euren egunerokotasunean ez dute astirik Arduino programazioan sobera sakontzeko, ez? Orduan, animatzen ditugu programatzera, salseatzera, aplikazioak sortzera, pixkat teknologiarekin harreman bat izatera, baina ez erabiltzaile bezala, zebre bitzen diren normalean Instagramekin eta telefonarekin. Baizik eta huelta bat horri emanez, galdera litzateke zer zara gaizu programatzeko. Sortu ezazu proiektu bat. Emaiozu irtenbidea inguruan duzun arazo bati teknologiaren bitartez. Eta erakargarria da, haientzat? Gustatzen zaie? Esmentan guk horretarako proposatzen ditugu, eta egia da, batzutan hor biltzen dira, ez dakitela
berria da, eta aldirian, itzat adibidez, ingeniaritza batean zer lantzen den urrun gelditzen zaie, orduan tailerrauen bitartez, modu divertigarrean eta jolas moduan proposatzen zaie, eta orduan desenteko ongi ateatzen dira, eta pozik jaten dira etxera. Eta noiztik egiten da programa hau, ala berria da? Nahiko berria da, kontuten hartuta 2017 jarri zela martxan. Nafarroko gobernua bultzatzen du erran bezala, batez ere innovazio eta unibertsitate departamentutik, eta koordinatzen da Iruñeko planetariotik. Asuntua da, Iruñeko planetarioan berez badagoela zientzia sustatzeko hainbat ekimen, tartean adibidez Izar Eskola izan da 20 urte baino gehiago martxan daraman programa, ikasle pila bat biltzen dituena, eta hortik tiraka beste esfortzu bat eman nahi da ikasleak diziplina hauetara ere hurbiltzeko beste motatako aktibidadeak proposatuz. Hemen sartzen gara, esan bezala programatzearekin, robotikarekin, edo kansaten moduan, satelite txikiak programatzeko erronkekin. Eta askotan entzuten dugu, zientzian eta gai hauen inguruan interes gehiago dutela mutilek. Zuk hori nabaritzen duzu edo gezurra da, ala zer esango zenuke horren inguruan? Hori nabaritzen dugu adibidez izena ematerakoan. Batez ere hola tailer zolteak direnetan, erraixagoa da mutilek izena ematearen nago neskek baino. Hori ikusten da, gero, ikasketa irakasleekin lantzen ditugun erronkekin, gela guztia sartzen denean, hor gelaren aniztasuna sartzea erraixagoa da. Baina bakoitza bere kabuz izena eman behar duen ekimenetan, neskak pixka bat atzerago gelitzen direla. Eta hori aldatzeko alorra honitzetatik egin behar dugu lan. Zeren badaude hor ere estereotipo batzuk gizartean txertatuta, eta hori buelta emateko lan egin behar dugu. Eta tailer hauen bitartez guk proposatzen duguna da, zatoz, probatu, eta ikusiko duzu nola neskak, mutikoak, denak, gaigaren honi aurre egiteko gustatzen bazigu. Eta tailer hauen berri eta non ematen duzue? Norbaitek nola jakin dezake noiz egingo duzuen zerbait, adibidez? Guk asteko gure webunean, planetarioko webunean publikatzen ditugu. Hor badugu ere astero buletina, eta buletinaren bitartez bidaltzen dugu harpidetuta dauden pertsonei. Eta gero ere egiten dugu ikastetxeei mailin zuzena. Era berean, sare sozialak ere baditugu, bai Twitter, bai Instagram, eta hor ere publikatzen dugun heinean, jendeak eskuragai du zertara apuntatu alde. Eta orain naiz eta guztia geldirik egon, suposatzen dut egoera normalizatzen denean berriz ere hasiko zaretela, gauza hauekin. Orain ari gara lanean, tailer berrien diseinuan, ez dakigu, erran bezala, ez dakigu noiz itzuliko garen, baina ez dugu gelditzeko asmorik ere, orduan, naiz eta larun bateko tailerak lehenbizikoa hauetan ez dakigu noiz izanen den, udako kanpaldiak prestatzen ari gara, baita gero irailetik aurrera eskolaz kanpoko jarduerak, eskolarrak ere baditugu ostegun eta ostiraletan, eta programa handiak kursoan zehar jorratzen direnak, feslegolik edo kansal bezala horiek ere prestatzea konbeni da. Eta egun hauetan buru belarri gabiltza. Eta zientzia eta teknologia arloak erakargarriak dira gazteentzat. Uste duzu gaur egun erakartzen dituzte gazteak? Hori agian gazte galdetu beharko litzateke. Nik uste dut gure erronka dela zientzia eta teknologiaren aurrean ditugun estereotipo edo aurreiritzi horiek baztertzea dela. Ze batzutan txiki-txikitatik irensten aldugu hori ez dela guretako, hori arrazaia dela. Zer da zaia, zer da erreixa, bakoitzak baditugu gaitasun desberdinak, denoi ere etzaigu gauza bera gustatu behar, baina ez dezagun erran, ez zaigula gustatzen, lehen eta ez badugu probatu.
Ordan guk gure formatuekin hori bultzatzen saiatzen gara. Ez zaio deneri gustatu behar, baina behintzat ez ezatela esan ez zaiela gustatzen, ez dute probatu. Ordan zuen helburua da gazte guztiek probatu dezatela, ez? Zer den benetan arlo hau? Bai, azken finean kontutan hartu behar da, etorkizuneko gizartea digitalizazioaren menpe egonen dela. Eta hor, behar ditugu neskak, behar ditugu mutilak, behar ditugu azken finean pertsonak, programatzeko gai direnak. Bestela, talentuaren erdia galdu egiten dugu, eta hainbat ezaugarri galtzen dira adibidez teknologiaren proposamenetan. Badago adibide bat, arras komentatua izaten dena, adibidez, kotxeko istripuetan probatzen diren muñeko edo panpino horiek, ikusi duzuen ez, botatzen da kotxea zerbaiten kontra, eta hor ikusten da maniki horrek jaso duen inpaktua. Duela nahiko gutxi arte, ez ziren panpin horietan sartu emakumeek genituen dimensioak. Edo pertsona ordun batek bateri nola afektatu zion horako inpaktu batek. Hor, ez baldin bagara emakumeak sartzen, pixka eta atentzia jartzera, eta emakumeek zientzia eta teknologian bakarrik aritzen badira, gizartearen erdia, gizartearen erdiaren zat bakarrik programatuko dugu. Eta gizartea zorionez anitza da, eta gu denotatik behar dugu aurrera egiteko. Batzutan, erraten da ere, zer heldurre, robotek, kenduko dizkigute lanpostu guztiak, nik aipatzen dut, esaldi hori buelta eman diezaiogun. Robotek ez dute lana zertan kendu behar, aldiz, saia gaitezen guk robot berriak sortzen. Azken finean, robotek kentzen aldute lan bat guretzat gogorra dena, ere bai. Orduan, hori beldurrako jendea harrituta gelituko litzateke ikusita zenbat jende, zenbat pertsona eta zenbat emakume programatzen dituzten gauza ederrak. Eta hori ere plazaratu beharrean gaude eta hori komunikatzeko ere baitzaldiak eta planteatzen ditugu. Orduan, etorkizunean egoera hobetuz joango dela, ez? Uste duzu emakume gehiago sartuko direla eta azken finean zientziak eta teknologiak duen garrantzia geroz eta handiagoa izango dela. Guk horretarako egingo dugula ziur. Etorkizuna nola izan den, egun hauetan duguna ikusita, niz nahiz hau sartzen erratera nola izanen den. Baina behar dugula gizarte guztia sartu, aniztasun guztia bildu, zeren bakoitzak bere beharretatik programatzeko edo proiektuak proposatzeko gai gara, gizarte hobea edo erosoago bat sortu aldu. Mila esker, gurekin elkarrizketa hau egiteagatik, eta orduan animatuko dugu jendea, ez? Egoera normaltzen denean, zuen jardueretan parte hartzera. Bai, momentuz, esan bezala sarean gaude, jendeak ikusi nahi badu orain arte egindakoa, eta estenplaneta.eu webunean ere gaude. Mila esker eta hurrengora arte. Bale, zaindu, aio. Egunon, Eneko. Kaixo egunon. Bueno, kontatu diguzu, koronavirusak eragina handia izan du kirolean? Bai, argi dago, bai kirolean, bai oro har gizarte osoan eragin nabari izan duela koronavirusak. Eta, esan dezakegu dena edo, ia dena, beharrezkoak diren alderdietako esparruak ezik gelditu dela. Orduan, haude pixkat egoera berezi batean, ez, gizarte osoa. Eta kirola gizartearen parte denez, hau ere egoera xamur batean dago. Eta luze joango den kontua da dirudienez, beraz, erran daiteke, batez ere futboleko ligak eta, hor, jokatzen ari diren txapelketa horiek, bertan bera geldituko direla edo zure ustez izango dute jarraipenik?
Bueno, azken egun hauetan baude zurrumurru asko, eta, egon naiz pixkat informatzen, eta aurkitu dut, bilatu dira soluzio bide desberdinak, 2019-2020 denboraldi honi begira, nola bukatuko zen liga. Soluzioetako bat, 3 soluzio nagusi planteatu dira mahai gainean, horietako bat da ligan lehenengo mailan jaitsiera erik ez egotea, eta alderik ez jaistea. Bigarren mailan soilik lehenengo bi taldeak igotzea, eta bigarren mailatik bigarren mailara lehenengo 4 taldeak igotzea. Horrek ekarriko luke datorren denboraldian, lehenengo mailan 22 talde izatera guztira, eta bigarren mailan 24 talde. Horrek ekarriko luke ere bigarren mailan partida jokatzea aste tartez, Inglaterran bezala. Gero beste alternatiba edo beste soluzio bide bat planteatu dela aurrengo denboraldia begira da, gauzak dauden bezala uztea. Izango litzateke 2019-2020 denboraldi hau jokatu izango ez balitz bezala uztea, horrek ez du zentzu askorik. Eta hirugarrena mahai gainean jarri den hirugarren egoera izan da lehenengo eta bigarren mailan partidua jokatzea, baina ateak itxita. Eta ondoren bigarren mailan jokatzea ere ateak itxita, 16 talde honenek play-off igoera partidak. Orduan izango litzateke bai jaitsiera bai igoerak lehenengo bigarren eta bigarren B mailan. Egoera hori ere dagoan kamotz, zeren hirugarren mailarekin ez dakiten nola lotu. Dena den, momentu honetan, erran daiteke talde guztiek baita ere beren entrenamentuak eten edo gelditu egin dituztela. Bai, hasiera batean ematen zuen talde batzuek bazutela jarraitzeko asmoa, baina ikusita egoerak duen larritasuna, azkenan erabaki dute entrenamenduak alde batera uztea eta zentratzea garantzia duten arlo honetan. Eta honen harira ere aipatu beharra da, 2020 urte honetan udan jokatua zen Eurokopa, jada erabaki dutela hurrengo urtean jokatzea, 2021 urtean jokatzea, horrela uzten dute libre uda sasoi hori denboraldia luzatzeko aukera badago, denboraldia luzatzeko. Beraz, oraindik itxoin egin beharko, ez da? Bai, argi dago oraindik ez daudela gauzak batera argi, ematen du poliki hurrengo asteetan gauzak hobetuko direla edo behintzat aurreikuspen hori dago. Baina, itxaron egin beharra da, ez dago besterik, etxean gelditu, goikoek esaten dutena ematen dituzten argibidea jarraitu, eta momentuz, kiroli gabe, futboli gabe, baina, beste alternatibak bilatuz. Etxean kirola egiterik bai, Eneko? Bai, argi dago gauden egoerara moldatu garela, eta, mila gauza daude egiteko kirol munduari lotuta. Horren adibide ditugu, estatika, bizikleta estatikoa, rodilloa, gero ere kuadriako asko gara hizketan, alternatiba bila, eta, asko planteatu dute isuko eskaleretan gora eta bera ibiltzea, garajera jistea lasterka egitera, eta, baude alternatiba desberdinak. Azkenan, zu nahi baduzuna dena mugitu, azkenan, nahiz izan espazio txiki bat, aukera daukazu mugitzeko etxetik atera gabe. Eta beste aldetik, kuadrilan, ze eragin izan du? Zuek nola bizitzen ari zarete kuadrilan? Argi dago, lehen esan bezala dela egoera nahiko berezia, ez dugula inoiz bizi, ziurrenik ez dugu inoiz ere biziko, gure bizitza osoan, eta gu egiten duguna da, iaia arratsaldero konektatzen gara Skype bidez, eta hor egoten gara solasean, bakoitza bere kontuekin etxeko lanak egiten, bestea bitartean margotzen, baina egoten gara solasten, baita ere tontak eritan, eta azkenan denbora pasa pixka gustora, ez? Ez da kalean egotearen berdina, baina moldatzen gara, esan daiteke. Ikasketak berdin jarraitzen aldire? Ikasketen kontua da, ematen du printzipioz, unibertsitatetik komentatu ziguten jarraituko zuela denak berdin. Hau da, klase presentzialak ez dira egongo, baina, bideokonferentzia edo bideo bidez emango zirela. Momentuz, nire kasuan, ez dugu bideokonferentzia bidez klaserik eman. Nire kuadriakoek bai eman dute klaseren bat edo bai dituzte klaseak antolatuta bideokonferentzia bidez, eta bertan irakasleak
diapositiba bidez ematen ditu edukiak, eta bestek programa baten bidez, enteratzen dira, edo jasotzen dituzte edukiak. Eta nire kasuan, esan bezala ez dugu diapositiba bidez klaserik izan, eman dizkigute edukiak posta elektroniko bidez, eta, pixka gure kasa, autodidakta moduan saiatzen ari gara edukia aurreratzen. Eta etxean, bakoitza bere espazioa beharrezkoa izaten du, edo nola moldatzen zarete? Argi dago, orain lehen baino gehiago banatu behar ditugula etxeko lanak, denak etxean egonda, normalena da. Eta bai, argi dago, igual izan behar dugula gure pribatitate hori, 24 orduak oso luzeak baitira. Ez dago bat gaizki momentu batzuetan elkartu, familia jokoetan aritu, solastu, telebista ikusi elkarrekin, saiatu bat zara tartekatzen, azkenean ez agobiatzeko ez aspertzeko dema guztia. Eta auzoan badago bizi propiorik, leioz leio solasean, edo zerbait? Zortzietan tamarretan, azken egun hauetan ari dira egiten txalo, bai medikuei, bai langilei, bai, gizartean esparru desberdinei, naiz eta egoera berezia izan lanera joaten jarraitu behar dutela, eta gure eskerrona adierazten diogu, eta momentu horietan bai barriekin igual abestu edo entzuten dira jendea musika tresna jotzen, jendea saiatzen ari da egoera uhalik eta benen eramaten, eta besteak ere nahi dieta, bestei transmititu nahi digute haien postasun hori edo gauzak modu hobe batean eramateko bideo hori bai, argi dago. Beraz, ja, erran daiteke prestatuak, 40 egun hortxe etxe barruan egiteko? Ez dakigu oraindik, baina, argi dago 2 aste hauek luzatuko direla, ikusi da Txinan 50 egun eman zituztela konfinamendu egoera honetan. Gauzak, edo, ezarritako arau hauek betetzen baditugu, bakarrik lehen beharretarako ateratzea etxetik. Ematen du galma dagoela esperantza bat, epe hau mozteko. Gainera, ikusi dugu azken berriek adierazten dutela, Txinan badirudi aurkitu dutela bakuna. Oraindik gizakiekin probatu gara dutela, baina, esperantza izpiak ari direla pixkanak agertzen hor zeruan, ez? Beraz, animo beharko, eta beste batean ere ongo gara, eneko, ze kontatzen duzun ba? Hoi argi dago, bai, mila esker, ondo segi. Zuri, segi bizkor. Bale, aio. Zetakek musikak batuko gaitu streaming showa antolatu du aste osorako. Egunero, 7:00 izango da Instagram bidez. Gaur, Peio Reparaz, Rosalenekin arituko da zuzenean. Bihar, Toni Mejiasekin eta ostiralean Buos taldearekin. Gainera, igandean gaueko 9:30 kontzertua eskainiko dute haien web orriaren bitartez. Bestalde, gaur, Xabi Bandinik ere kontzertu bat eskainiko du online, arratsaldeko 8:00 YouTube eta Instagram bidez. Gainera, Zurine Hidalgok etxetik etxera solasaldiak antolatu ditu egunero 7:30. Bihar, Xabi Bandinirekin egingo du, Etzi Ales Txikonekin, larunbatean Mafalda taldeko berarekin, eta horrela egunero pertsona desberdin batekin. Eta bukatzeko, martxoaren 20an, ostiralean, 8:00 La Furiak ere kontzertu bat eskainiko du Instagram bidez. Eta orain, saioarekin bukatzeko, bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker, hor egoteagatik, ta biar arte. Welcome to the paradise. Euskal Paradise, Dantzal Paradise. Paradisu asko herri txikietan, paradisu txiki handitasunien, paradisu musikal gunietan, paradisutik arazuek dunzien. Aratzoa juntziren paradisutik, musika eta dantza paradisuan, hasi gara sortzen gure herritan elkar banatzeko munduan. Oinezkena barriz ez banda bat,
Zoratute gauz kapitalan modakaz, positibotasun topadot geuregan egan dauzen aukerakaz. Denak zoro modarekin ero trena junzaizua gurra hasta luego. Positibo ina paradise, lifta tomen el tablero. Paradise, euskal paradise, paradise dena da berdea. Paradise, dantzal paradise, paradise loratu da bidea. Paradise, euskal paradise, paradise dena da berdea. Paradise, dantzal paradise, paradise loratu da bidea. Herrian bakabiltza, partekatzen gure giltza. Estarutarra ropia juntzekula gaur guztio ipintza. Selekta jarri da kurrengo pista. Bizkatzikatzi supereraino, milakalaino, eskena bera. Paradisuen borrokan gauzta ez da gauz erreza. Ez Paradisuen borrokan gauzta ez da gauz erreza. Ez da izan gauz erreza, paradisuraino bidea. Borrokan eondien guztion indarra batuta jakin dugun ora bidea. Takek batun geure injarra, konexio berezize espeziala. Ormaiztitzik bermiora, eskenako armak, bota dausare barrun geratu gara. Paradise, euskal paradise, paradise dena da berdea. Paradise, dantzal paradise, paradise loratu da bidea. Paradise, euskal paradise, paradise dena da berdea. Paradise, dantzal paradise, paradise loratu da bidea. Paradise.